Ja. Zer izan da teleberriko platoan gertatu zaizun okerrena? Bagian barregura, eta horri ezin eutxi, notizia triste bat zan, eta norbait erori zan platoan, eta orduan nik barre egin nuen, eta albistea zen barregarria. Aukeratu bat, kazetaritza ala veganismoa. Biak batera zen dira. Veganismoa. Komunikatzaile ala sukaldari hobea zara? Pasapalabra ez dakit. Sekulan jan duzun plater vegano txarrena. Eskontza batean jarri zidaten menuan agertzen zen erderaz calabacín relleno de verduritas con su arroz basmati, ez dakiz zer, eta zan calabacín egosia, barruan arroz apur bategaz, inolako zaporeagaz, eta hori esan veganoa, porque plater veganoak ez dira hain txarrak. Egia da EITB-ko erredakzioan ligoteo asko dagoela? Esan behar nuen pasapalabra, baina ez dut esango pasapalabra, porque nire garaian bai egon zen ligoteo asko, eta egun ni beti naiz la última mona enteratzen, baina zeo zer badabil hortik. Osea, que bai, ligoteo egon badago. Eta ya está.